azpitik gora. Aldaketa txikien batuketari esker, herri herri egiten ari garena, politika sozial aurreratuak egiten, jendartari parte hartzeko askoz ere aukera gehiago emanez. Politika jasangarriak, politika berdeak, helikadura, buru jabetzari lotutakoak, feminismoari lotutakoak, politika hoiek guztiek, azkenean aldaketa txiki askoren batura horrek, aldaketa prozesuan lagundu, aldaketa prozesua indartu eta aldaketa prozesu hori askoz ere sakonagoa egiten ari direlako eta hori da aurrerantzean ere ba izango dugun e, erronka, ezta? Eta nik uste herri hauetan eta oro har Nafar e, udal autetxe hauei, geure alkategaiei eta oro har udaletan egiten dugun lanari izugarrizko balioa ematen diola. Eta bali hori nik esango nuke ardazten duela hainbat ezaugarritan. Eta da, nire ustez, ba, jendarteak eta herri hauetan guztietan herritarrek konfidantza daukatela. Konfidantza daukatela geure udalautetxiek erakusten duten apaltasunean, jendartearen eskutik ikasteko, ikasteko erakusten duten apaltasunean, gertutasunean, kudeak eta zintzoa eta kudeak eta eta rigurosoa egiteko erakusten duten gaitasunean, eta egunero, bai, irtenbideak planteatzeko, bai, elkarrizketarako, arrazoak eta zailtasunak sortzen direnean, eta bai, jendarteari benetan soluzioak maiganean jartzeko erakusten duten gaitasunean. Eta bereziki, interes kolektiboaren alde, beti eta pertsonen gatik, eta pertsonei begira egiten duten lanagatik. Eta horregatik ere, ba, guk ere, ba gure arrotasuna nola ez adierazi, adierazi nahi dugu. Eta hauek dira gaurkoan aurkezten dizkizu egun alkategaiak alkate gaiak, amairu guztira, esan bezala, jarraian eta hurrengo fase batzuetan gehiago etorriko dira, eta, eta hori da, balore hauen inguruan eta egiten ari diren, egiten ari garen lan horren oinarrian, geure, helburu orokorra, nola ez, aldaketan, aldaketaren bidean sakontzea eta aldaketaren bidea indartzea izango da. Thank okay.